Katxin zela mar. Jabelineko flautistak txirura erabiltzezun, aurrak eta umiak erakartzeko. Eta gaur egun, ni badakat beste teknika bat. Gaztek eta aurrak etortzeko. Kusiko zue, nola etorri den. Guain bai, guazen lagunak, venga, etorri nerekin. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Mikel Lupianez jauna. Ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Oso ondo. Zoragarri. Berriz hemen, Berriz hemen. Esateien bi aldiz iritzekena, hirugarren eroitzekela, Bai, bueno, a ber, noiz irtetzen dan hori. Bikain. Bueno, Jamelingo txirulariak, gaur egun arrakasta gutxi, ukiko zuen txirulakin, ez da? Gutxi, nik uste gutxi, bai. Influenzerra izango balitz, agian ume gehiago jungitzen atzetik, hori seguro, dudaik ez. Bueno, egia esan, birtziklatu ala hil, ez da? Bai, horrela da, tokiko komertzioarekin nostalgia sentitu beharrean, etorkizuna dela pentsatu behar, eta orduan, basuk esan duzuna, ez? Renovarse o morir. Bai. Eta horregatik, gongo aplikazioa sortu dezu, ez da? Hori da, horrela da. Bai, orain da duela hilabete pare baia kalean dago, jendearen eskutan, eta komertzio txikiaren eskuetan baita ere. Eta jendeak gauza lortzeko, eta ikuste dute gaina puri-puri atzabeldea, eta gora kadijola, ez da? Bai, egia da, bueno, gure azkunda postua mailakatua dala, ez da zoratzeko moduko zerbait gure planetan, baina nahi duguna da, erabiltzaileen esperientzia ona izan dadila, beraz, azkunde horretan, apostu oso zuzena eta oso mailakatu egitea, ez? Bikain. Bueno, Mikel, zukalden, ondo moldatzez, basikiat, hostelerua, bai, alegin egingo dugu, ez dakit zure mailan, ibiliko nahi zen, baina zera. Moldatuko gea. Ingo deuna da, eundoko gitartekua, ikusiko zu bolatxo batekin, eta aldi berian, gongo plataforma, aplikazioa, ikusiko deu, nola ibiltzen dan, eta erabili laguna. Bueno, lagunak, eta Mikel, ingo deuna da, esan deun bezala ogitarteko bat, ikuste zuen osagai mordoa azkaula maiganian, ingo deuna da kapretze, bentreska eta antxoa ogitartekua. Eta hortako dakau hemen, nola ez, ogila, hemen dakau tomatia, ingo deuna xerra bat plantxatikan pasa, eta geho barrun sartu. A ber, osagai asko daude, baina bakoitzik di pixka sartuko dugu. Gero gitarteko bat ingo dugu, beste bat entzako gordeko dugu elkarrekin jateko, bale? Ingo deuna da, gero, alioli bat, baina hemen dakaun batzu ja, ingo deuna da txilarrezko papelan bildu, eta labian erre. Gero, bertatik ateatzen dugu mamilakin, alioli ja prestatuko dugu. Hemen dakau, burrata bat, bentreska, antxuak, piparrak, baitare hemen ingo deuna da, kapetxe entzaladan botatzen den pesto mitiko bat, eta ingo deuna da, hemen, pinasiak, gazta, albaka, gatza puntua ikusiko dugu, gazta ber zemuz daun, gazta potentia alin bada, ez du gatza berri izaten, baina bestela pixka botako jau, olilua, birrindu, eta hoi gutxi balitz, hemen ingo dugu tortilla oso berezi bat, Mikel. Tortilla ingo dugu, bi arrautza irabiatu, arrautza ospin, eta olioakin maionesa prestatuko dugu, eta arrautza horiei botako dugu maionesa goiaraka ehar bat, pixkat arrotuko dugu, molden jarriko dugu olio pixkatekin, eta mikrobuinean ingo dugu. Oso, no? Minutu terdin, ikusiko zuen nola arrotzen dan, gero bere lekura juten da, baina gelditzen da, hola, tortilla frantzesa, baina hola, oso esponjosu, oso xamura. Eta ingo deuna da, gero dena, ogitarten sartu. Eta gero hori lagunduko dugu, kintxi bolatxo batzukin. Nola ingo dugu? Ingo deuna da, patata egosi, behin patata egosita da honean, zanpatuko dugu, harto irin pixkatekin, kintxi saltzakin, eta ingo dituguna da bolatxo batzuk. Eta bolatxo gero ingo ditugu prejitu ogitarten ondon jarteko. Zoragarri. Venga, lanai ekingo jou, eta hemen lan egiteko, hasi bihar geana da... Lanak banatzen. Beitu, adibidez, prestatzen jungo zeago. Gero igual birrindu berandu ingo deu, baino, ingo deuna da. Pesto saltza, martxan jarri. Olioa
oliba virgina, gatza esan dizut. Tantoak, lehen dabiz igual birrinduko deu, eta gero ikusten badau gatza berdula botako jau gehiago, vale? Eta ingo zuna da, bertan, hemen dakat moldetxo bat, basotxo bat, bertan sartu ostok, sartuko dugu gazta. Oso ez dugu sartuko, bale, Miguel? Ni uste, honen erdiakin nahiko izango, salatak endu, laukitxotanin, gero erresago birrengaioak harrapatzeko, eta pinazi pixka zigortuko ditugu sartaia, bale? Ikutu pixkat emateko. Bale, hau alde batetik, eta nik, laben sartuko et baratzurila, eta patata egosten jarriko etero bai. Venga, bueno. Ni hasiko naiz honekin, ez? Ekin lanari. Gongo. Bai. Bueno, zandeu zer dan, zehazke, baino garatu pixkat aplikazio hori. Nola erabiltzen dan, ze topatuko deun bertan. Bale, bueno, gongo dator, zera, guk ikusi dugun utzune bat betetzera bai, baina batez ere hori, tokiko komertzioa ardatz eukita, ez? Zer esan nahi dugu horrekin? Bueno, ikusi dugun utzune izan da, erabiltzaileak edo, bueno, jendea, ez? Kaleko jendea, opariak egin alizateko errestasun bat lortu, baina, beti ere, tokiko komertzio izan dadila salmenta egiten duena. Hau da, guk sortutako aplikazio hortan, esan genezake, eukiko dugula tokiko komertzio lista bat mugikorrean sartuta, eta demagun edozein zeragaitik... Horrela, bai. Aberik ez digun eta. Izubi gauza batera. Balasa egon, ondo mingaina eman da, gero moztu, ez tegau presika. Kuma ditu egiten. Eta, orduan, bertako komertzio sustatzeko eta beste erabatea erosializateko. Bai, hori da, opariak eginez, tokiko komertzioa sustatzeko, eta, esan bezala, mugikorrean izango ditugu hor komertzio sare hori, eta demagun, bueno, edozein arrazoi dela eta nik oparitu nahi dizudala zuri, zure urteguna delako, eta nahi dizudalako zerbaitetara gonbidatu, gozari batera, adibidez. Haizu, Joseba, zorionak, ja 18 egin dituzo, gutxi gora bera, eta gozatu zazu gozari hau orain deskubritu dudan leku hontan. Bueno, nik gongo bitartez, komertzio hortan erosiko nuke gozari bat, eta zuekin partekatuko nuke. Nola? Aplikazioa baldin badaukazu, gongo aplikazioa baldin badaukazu deskargatuta ja, notifikazio bat iritziko zaizu, eta bestela, aplikazioak berak ematen dizu aukera WhatsAppez partekatzeko. Bueno, WhatsAppez partekatu baldin badugu, link bat iritziko zaizu, eta link horrekin sortuko da QR kodigo bat. Eta QR kodigo horrekin, zu hurbiltzen zara kafetegi horretara, eta esango zu, opari hau daukat, bertan QR horren irakurketa egingo dute, eta esango dizute, horrela da, 15 euroko gozaria daukazu gozatzeko. Eta listo, zu gozatzen dozu, baina hori gozari batekin, afari batekin, edo erropa prenda batekin. Hori nahi nizun galdetu, adibidez zer daude bakarrikan jatetxek, gozarik, edo ze motatako lekuk daude sartuta bertan. Bitu, zentzorretan tokiko komertzioa leku guztietan dagoen bezala, tokiko komertzioa dago esparru desberdinetan. Erropa, lurrinak, estetika klinikak, kafetegiak esan bezala, jatetxeak, danetik. Bai, herrian, bai. Zentro komertzial batea ez da jungo, hori da, beti emateko indarra bai herriko eta bertako komertzio. Hori da, bai, nortasun horrekin, eta esan bezala hori ardatz nagusitzat hartuta, ez? Eta adibidez, bakarrik oparikiteko da, edo norbeak zerbait erosteko balio du? Hombre, a ber... Zuretzako aldez opari bat, zinezta? Hori da, dendara zoazen moduan, eta, oparirako jarriko dizut, bueno, niretzako da, baina agian ilusio egiten baldin badezu, egin, ez? Baina ez, opariak egiteko da. Gehien bat, opariak egiteko, bale. Eta komisio aldetikan, eta horrelako plataformak eta batzutan garestu dituen dira, baina ez da kasua, ez da? Ez da kasua, eta horrek egiten digu, arrotasun puntu batekin lan egitea, ez? Zergaitik? Gure kasuan orain gaudela hor komertzial lanetan. Eta joan behar garela atesate, dendak, jatetxeak eta ikutzen. Eta benetan, tokiko komertzioa defendatzen ari garela esaten dugunean, eta zera, esaten diegunean, inungo komisiorek ez dutela, horrek usten gaitu oso egoera honean, ez? Eta samurrean basartzeko. Zergaitik, uste dugu baita ere, zentzuzko komertzioa lortzeko, erabiltzaileak ordaindu beharko duela gainkargu txiki bat, eta horrek sortuko duela benetako kontsumoa, gainera, ez? Mona.
Eta Mikel, hau adibidez, Durangokoa aiz, basik Durangoko hosteleroa aizela, ez da? Taberna jarraitzen dek eukitzen, ez da? Bai. Vale. Eta hau adibidez, Durangalden ibilikoa, edo Euskal Herri mailan, edo nundik noako komertziotan ibili algea? Justo aurretik esan bezala, tokiko komertzioa nun gongoan, ez da? Beraz, zentzu horretan ez dugu aukingo limiterik. Egia da Durangon hasi ginela testeo fase baten, eta hor, bihotzez eskerrak eman, ez? Durangon parte hartu zuten komertzio guzti hoiei, akatsak ikusi, akatsak zuzendu, eta behin hori ondo zegoela ikusita, orduan egin genuen salto Bilbora, inguruko herrietara, eta oraintzu hasi gara, Donosti eta Gasteizen, baina horrek esan nahi du baita ere, Gipuzkoa eta Araba eta inguru horiek ikutzen. Ezin hobe, ez da? Bai. Eta zenbat denda establezimentu daude hor barruan sartuta? Beitu, daramagu zera, Android eta iOS-erako disponible dagoenetik 2 hilabete. Bai. Eta eun komertzio baino gehiago garaia. Ona, 2 hilabetetan. Bai, 2 hilabetetan. Eta hor gaina, esatean bezala, infinitu izan laik, ez da? Hor aldia sartu, nahi aina komertzio, ez da? Hori da, bai. Sartu, eta beti esaten diguna, sartu, probatu, eta ez baldin bazaizu gustatzen, atera. Baina orain arteko esperientziak, esaten digute oso erabile erraza dela, komentatu bezala, guk ikusi duguna orain arte, komertzioak duen kezkada zenba kobratuko diazu, hori alde batetik, eta ikusten dute doainikoa dela, baina beste alde batetik, zenbateko buruko mina izango da niretzako gongo eukitzea. Eta ikusten dutenean, 15 minutuko buruko mina dela eta ez gehiago, hori izaten da harridura. Minutuko elkarrizketa batin, pixka, eta gero eskaera iristen da hor aplikazioa, eta zuprestatu, eta... Hori da, horrela da, bai. Ona. Hemen, nahiko ez? Joseba, bai, ikusi duken dituzula gauzak botako dugu. Bai. Gaztan pusketa hauek ez ditu bota, ez? Eta hau txakurra ikusten jo, ni baina txakurra eta hau agaztarrekin, etortzean eratzetik baino, eusin leguta. Bale, guan ningo deuna da, birringailua barrun sartu, eta birrindu. Girengokenaek daztatu, eta gatzan puntua ikusiko jau. Zatik, azkenian, gazta sartu dio, gatzan puntua badaka, baino olio desente daka, pinaxi dazka, eta batzutan ez da nahikoa izaten. Orduan sartu, birringailua eman, eta ikusiko dugu, nola gelditzen. Nik bai hemen maionesa dakat, bakizu maionesa beti azpin euki, turbo, lasai, bueno, eta hemen, segundu baten, maionesa zeituan itea, Horrek igual lan pixka gehiago emango izu. Vale, ingo deuna da, txantxanek, kafeteria gungo gea, kiston gozarik ditu gazia gozua danetikan, eta kafia ere bai, eharra nola ez, guantxe gaude bueltan. Nik hau listo daga, zuko rei eman. Nik oneri emango dira, pizka gehiago. Eman pizka gehiago. Kaixo, Joseba, eguardion, oier naiz, txantxanetikan. Bueno, gaurkuan gure eskaintza eakutsiko izeu, así que, venga, guazen barrua eta ikuste deu, nola iten deun lana. Proiektu hau dator, guk irikienun maiatzak behatzin, baina dator pixkal lehenagotikan, ideiai bueltak ematen, eta gogo asko genekan, olako zerbait irikitzeko edo, eta, bueno, hosteleritzan urte asko egon eta gero, pausoa ematea erabaki nun, baina pixkat, bakarrik asteko beldur horrekin eo, anaiak asko animatu zian, asko lagundu zian ebai, eta gaur egun segitzei laguntzen desizio askotan, eta idei askotan, eta hortxe bila gaude proiektuan atzian, eta hoixe. Gu gaude kokatuta oso toki lasai batian, adunan, Herriko Plaza 3 da direkzioa, frontoian onduan, eta pixkat kokapena irutze zaigu oso ona, onduan daukalako terraza ingurun parke bat, frontoia, bista zoragarrik mendia, egun guzti neguzkia, azken finen lasaioteko giro honian toki eharra. Nei ez zait gustatzen definitzia kafetegi bezala, ze hasieratik neuki deun ideia izan da abanikoa iriki eta gauza asko hartzia bezala. Bai gosaritatik hasita, poteoa, giroa, pixka barkatu, lasaitasun hori, baina baita ere ambientia. Eta pixkan ikustet, oendikan lan asko behar deu, baina pixkanaka aigeala forma hori ematen publiko guztiantzat. Gosaritako kartan daukau, arrakasta haundina eukiuna
Ondoren ikusiko duguna tostada aguakateana eta asai boula. Asai boula pixkat, kanpotikan ekarria da, Brasileko fruta bat, tal, orduan ez da inezaguna, eta pixkat jendia erakarri dugu horrekin ebai. Eta ondoren asaian partez, pixkat tradizionalagoa dakau, jogurran boula, osagarri mordo batekin, garaiko fruta, granola, txokolatia, eztia, eta holako osagarrikin. Gero baitare dakau gozo zalentzako txokolatian tostada garaiko frutakin eta zerealakin ebaita. Eta gero, gure eskaintza izango litzake gosari gazi eta gozuak eta kafe ona. Gosari eta aparte edarita behirare bai, nahi genuen asko behiratu zerbeza artesanala, hemengo zerbeza Karom enpresakin, Gros enpresakin lan aite deure bai, gustatzen zaigu. Guen jungo geha sukaldea eta gaurko 2 proposamenakin hasiko geha. Hemen gaude gure sukaldian eta gaurkoan prestatuko izuet arrakasta desente ditun 2 gosari. Izango zigala asai boula eta aguakatia tomatea eta urde azpikoan tostadak. Hasteko, asai boula nazalpen emango izuet pixkat, eta oso garrantzitsua da asai boulan nasketa iteko batidoran, kongelazio puntu baten egotea asaia, inberdalako krema bat lortu, jogurrakin eta platanoakin nastuta. Behin base hoi batidoran dakaula, gainean hasiko gara jartzen, nahi dian osagarrik gure kasun, platanoa, marrubila, arandanoa, granola, koko pixkat eta eztia jartzen dizkio. Pixkat moldatu daukarta klienten arabera. Hasi ginean gu gauza simplegokin, eta gero ondoren jendiak eskatzen eta gure bai gauza berrik ezautzen, gauzak eitzen jungea. Orduan, pixkat izan da gure aldetikan jarrita eta klientiak ere bai eskatuta. Orduan arrakasta horre honda, bien aldian. Tostadai dagokionez, erabiltzen deu, olioa, aguakatia eta bertako tomatia, oso garrantzia ematea guk momentun trituratzea tomatiai. Eta ondoren bukatzeko urdai azpikoa, eta horre bai garrantzi asko ematen dieu, momentun moztia urdai azpikoa, eta hoxe izango zen tostada. Eskaintza printzipala gosaritan izango zian boulak eta tostadak, baina bai dazkau ondoren, hoi bai dala oso bertakoa, bertako arrautza eta patatakin indako tortilla, arrakasta hundia dakala, eta arrakasta duenare bai gildak esateatikan. Bai gilda antxoanak normalak eta bai zezina eta gaztakin jartzeiteun gildak. Bona Joseba, hausak izan dira gure gaurko 2 proposamenak, eskerrik asko bisitangatikan, nahi zueneako hemen geha, adunako txantxanen, aduna herriko plaza 3 direkzion, eta hoxe, nahi dunak ondo gozaldu, rato edar bat pasa, bakizue. Eskerrik asko. Aupa oier, eta gora tostada oiek, ama, hori bai, gozaldu fundamentuakin. Garrantzitsua, egunari aurreiteko. Egunari aurreiteko, oitek. Zure tabernare gozari harrak ematituzu, ez da? Bai, hala da. Etortzen dira bezeruak, horre pizka bat burumakur, eta alegintzen gara animo hori altzatzen. Ona, du diga, ze garrantzitsua. Una ondo hastia, ondo bukatzeko ere bai, ez da? Bai, baita ere. Ona. Bueno, oier, nakenian etorri honea eta elkarrekin ezoz kozinatuko jau. Gusto askokin. Bueno, bezarkada bat, guriakin jarraitzeko. Hementxe, maionesa listo dakau, hemen pestuare bai, ingo deuna da guain, behitu baratzuri jaria labetik atea dugu erreta, bakizue telebistan magia pixa dite dugu, eta 5 minutu baino gehiago onda, 5 minutu. Eta patatare bai, egosita dakau. Orun, patata ingoekena dek, Mikel? Bai. Zuritu. Bale. Nik uste hau errezateako kela labanakin, ez da zuri gaioa berzatik ganja egosita dau, tekenek pixkat hartu, eta tira. Eta tiratzen jun, txukun jarri, bale? Hoi zure kontu. Eta bertan sartuko dugu. Eta sardezka batekin dena zanpatuko dugu. Vale? Sardezka mango izut, eta harto irina, kintxi saltza, eta puntuan jarriko dugu bolatxuak iteko. Oso, no? Vale? Venga, hoi alde batetik. Eta nik ingotena da, betu, tortillaia prestatuta utzikoet, mikroinian sartzeko, esan dizueten bezala, tortilla berezi ingo dugu, Hau, ingoet, irabiatu, sardezkakin, goiara bat sartuko diot maionesana, jarraituko irabiatzen, eta hemen olio tanto batekin bertan sartuko dugu, eta mikroinian bukatuko dugu. Vale? Bueno, eta bitartean kontatu behar diguzu, jendiak,
en aplikazioan. Bai. En opari bat iten dunean. Bai. Adibidez, gozariare ez da zehatza izan behar, ez da adibidez gozari bat. Ez dezu oparitzen tostada bat, ez dakiz, zer da, bonuak diruana edo igual denda baten. Jaka bat oparitzen dezu edo nola, o kolore aukeratu behar dira, o nola da zehazki sistema? Vale, beira, hor, komertzio bakoitza badauka askatasun osoa bere erakusleioa eratzeko, eta zentzu horretan erabakitzen du zer saldu nahi duen. Hau da, zure galderari erantzunez, pizka bat, erropa denda batek jarri nahi baldin baditu, horrela, bono generiko batzuk, ba, guztiz ondo. Haizu, nik oparitzen dizkizut, €1 denda honetan gastatzeko. Eta, zuk ikusi, galtza batzuk, oinetako batzuk, edo zer erosi nahi dituzun. Baina, badaude komertzioak, bueno, erakusleio hori aprobetsatu nahi dutenak, eta pizka bat, ezagutara emateko ze artikulu saltzen dituzten. Hau da, erropa denda horrek, lehen komentatu dugun erropa denda horrek, bono hori pintzeaz gain, jartzen baldin baditu departamentu ezberdinak, hau da, oinetakoak, berokiak, eta demagun, jertzeak saltzen dituela, erabiltzaileak, jendeak ikusiko du zer saltzen duen. Kasu askotan, erosleak ezagutzen du komertzio hori. Baina baliteke, haizu, ni ideia jakin batekin joatea gongora, baten bati opari bat egin nahi dio dalako, eta esaten du, pizka bat harakatuko dut hemen, eta ber zer oparitu aldio dan, ez? Eta momentu hortan, sartzen naiz, komertzio hontan, erropa denda hontan, eta begiratuko dut ze artikulu dituzten, gutxi gora bera, nire presupuestaren arabera, ze prezioetan mugitzen den komertzio hori, eta esan, denda hontan ingo diot oparia nire lagunari. Eta, adibidez, aldia eskatu etxea eramateko? Ez. Eta hori gainera esaten dugu... Biharrezkoa dala, berta, junta... Bai. Irribarre batekin esaten dugu. Zera, gu teknologia jartzera etorri gara bai, baina azken puntu hortan, hau da, oparia jaso duenak toki fizikora joan behar du. Eta ez da bakarrik diru kontua, ez? Kasu honetan, ez da bakarrik komertzioari uneko una eta ematen diogula baizik, eta jendea eramatea toki fizikora, bizia ematen dio gure auzoari, gure kaleari eta gure herriari, ez? Dudi gabe. Eta, adibidez, nire ondo iruditzen zaite bai, adibidez, manikura bat, oparitzen zuen, olako gauzake bai, ez da? Bai, beitu, orain arteko... Estetikan eta badaude... Bai, badaude klinikak. Enpasten bat? Badaude baita ere, bai. Satanetikan, Klinika dentalak ere badaude. Eta behalduzak oparia, jarrizak paleta ondo, bai. Ike basekatola, ez, baina askotan opariak zerraiti dia honak. Baten bati arintzen diozulako beharrezkoa duen gastu bat, ez? Hau da, badakizu pertsona horrek baduela gastu hau, imaginatu dezagun, podologia zentru baten, plantillak egin behar dituela, eta badakigu, egian... Ez tala juten, gaizki dabilerako, edo zergatik, hori da. Eta, zentzu horretan, laguntza hori oso ondo torria da, ez? Zino, be. Bai. Beitu hau, nola arrotu deun? Bai. Aize pixkat eman dio. Gatza tanto bate bai bota dio, baina gutxi bota bera, maionesak bere ikutu emango dio, Eta guain ikusiko zuen, mikroinean, minutu tardin, arrotu itea asko, baina gero bere lekoa jutea, eta oso esponjoso gelditzea. Ia ba. Ina de segula tortilla bat, etxian, mikroinean. Ez, segula, den guardia. Maionezakin? Mira, telebiztara maionezakin gutxio, gutxiago. Bat, bi, eta hiru, minutu tardin. Listo ongoa. Vale, hauken dugu zuten mendikan. Eta guain sardezkakin zanpatzen jun horrela, vale? Gure txua egiteko. Vale, oso, nikin behar detena da. Beitu, aprobetxatzeko, esan deure bai, maionezein behar gendula, sartzeko tortillakin barroa, eta gero alioli bat inbergen dula. Bakizu, alioli autetikoa batzu jata olio dala. Baina gara, hemen nola maionesa dakaun prestatuta, hemen dikan mamillateakoet, eta bertara sartukoet, eta birrindu ingo. Eta hola aprobetxatu ingo dugu maionesa hori. Vale. Ze gauza hona dan baratzuri herria, Hemen ikusten dira izena da, zera, agian kanpoko teknika batzuk erabilita, baina bertako produktu dena ez baldin bada ia dena, Hala da. Bai, saiatzen geha bintza, urte guztin askotan ez daula danetika, baina, saiatu inbiara, bai, dudik gabe. Hori ere garrantzitsua, adibidez, jaki aldetikan, esan dezu jatetxen batea, tabernan batea, merkatura, hartu dugu fruterien baten edo, hartu alda? A ber,
Bai, osea, esan bezala tokiko komertxo danak daukate bere lekua gongon. Orain hori izaten dezula, uste dut ez naizela pasatu, eta, bueno, pendiente geratzen zait, igual ez da hola, baina alko zala, bai. Ez, baina, izu... Azteko saskia oparituko izuta, da, jundai fruteia eta hartu... Horrela da. Berroi euro frutetan, edo barazkitan, edo arrandeian, edo, ez da? Bai, eta, bueno, zentzorretan, lehen esan duguna, ez? Benetako gastu hori arintzen lagundu albazaitzak, aurrera. Ona. Urda espigon bat erosteko hori, bai, ez? Bai. Oparia beti ongi etorriak, opari, asko gustatuko zuten dago opari bat. Iti eta jasotzia, bai, Bai. Ona. Eta aplikazio hori, nola geizten da? Nola jartzen dugu hori martxan gure telefonuan o gure smartphonean? Begira, bi berzio daude, bata gongo komertzioarentzako eta beste gongo erabiltzaiena, eta biak bai Android eta bai iOS, hau da. Android sistemarekin baldin baukazu mugikorra, ostras, eta gainera lore itxura horrekin, ez? Lore itxurakin atea da, erra itxura. Pero hori gitartian sartuko du. Barkatu, mostin jateta. Ez, hori, bai Android eta bai iOSen, bai gongo erabiltzaiena eta bai gongo komertzioarena. Hor doainiko deskarga, eta oso erraza izena emateko. Eta komertzioak bertara, nola atxikitu aldia? Bale, lehenengo eta behin gonbidatzen diet, zalantzarik, kezkarik izan ez gero, Instagram bidez edo mezu bat bialtzea eta jarriko gara kontaktuan beraiekin. Ez dauka inungo komplikaziorik, baina deskargatu behar dutena da Gongo Commerce, komertzioarentzako gongo, eta hor oso datu batzukin, datu gutxikin, barkatu, ja eman dezakete bere izena. Eta gero, esan bezala, sortu dugun aplikazio hau da, buruko min gutxi emateko... Osea, erresa da behintzako gauzak sartu, gauzak atea... Oso erresa, oso erresa. Esan dezuna, ordula ordeneko elkarrizketa batekin, martxan jartituzu. Bai, horrela. Zu zeu zaude, hau danan aurrian, zugutezea... Bai, nola ez, bai. Zuzea sortzailea eta bakarri zaude honen aurrian, edo? Ez, talde bat gara. Badakizu hor, ikastolako patioan umeak itxaroten eta izaten da itzelesko polinizazio bat, eta hor elkartzen gara mundu ezberdinetako gurasoak, eta hor sortu zen, ideia hori, 5 pertsonako taldea gara, eta hor 5 gaude, dena egiten, ez? Ideiarekin eta burruka honekin. Erdila botako jat, danan astu, eta gehiago berba, pixka gehiago. Oin nazten ondo. Eta, nola mateik bizitzak. Basekiat, hostelerua izela, semea labazka akela, ontan sartu aizela. Bai, hor, ni ere pizka bat harakatzen hemendik eta handik, organizatzeko teknika guztiak probatzen, kesi 80-20, kesi ez dakiz hor, eta hor ibiltzen naizez. Denbora banatzen, eta hori, proiektu bakoitzari bere denbora emanez, eta batez ere, eta zukor ulertuko duzu, ostalaritzatik gatozenok, argi eta esperientziatik ikasita, ondo definitzen, nun hasi eta nun bukatzen dan egunerokatasun hori, seme-alabekin egon izateko eta lagunekin eta denbora tartotxo hori ere oso osasungarri dalako. Ondo, Mikel. A ber, nola dago nau, behitu, bueltat emongo dut, a ber, ingoeten da, a ber, hartu, a ber, bola txokiteko, pixkat irin gehiago botako jo. Vale. Bueno, hau ingo deuna da, dena ondo naztu, naztu zakola, bildurri gabe, indarrakin, eta ingo deuna da bitartian, aitziar jatetxea jungo gea, eta eundok errezetak ititue, gaurkoan ez seguru baiet, guazen ikastea. Kaixo Joseba, mila esker aitziar jatetzera berriro etortzagatik, ni Irune naiz, eta gaur beste errezeta gozo bat egingo. Aitziar jatetzea Bilboko betiko jatetze bat da. Guk hemen gaude 2011 urtetik, eta Aitziar daukokatuta Bilboko alde zaharrean, zehazki Unamuno plaza ondoan. Espazialetik ezberdindu dezakegu jatetzea, taberna eta barra. Eta, terraza, baina momentu honetan ez dekogu museoaren obregantik.
Eskaintza aldetik, barran berezik edikogu pintxoak, pintxo hotzak edo beroak egiten direla momentuan, eta bebai dekogu razioak eta bokatak, eta gero jatetzean dekogu eguneko menua, eta bebai razio bereziak, igual, entrekota, risotoa edo bestelako gauzak. Karta dekogu egunero, eta bereziki asteburuetan jendea etortzen da edo menu berezia jatera, edo bestela karta jatera. Bereziki importantzia emoten diogu produktuari. Gure top 3 salmentetan izango litzateke txipiroiak, rabak eta el bocata 1 delakoa. Orain joango gara Sukalera, bertan handerkalgo dago, eta egingo duguna da gure bokata izarra, deitzen dana el bocata 1. Sukaldean gaude eta bera handerkalgo da, eta orain prestatuko dugu gure ogitarteko izarra, el número 1 ogitartekoa. Azteko duzel bat prestatu behar da, baina gu aurretik prestatu dugu. Duzel bat dauzka txampiñoiak, onddoak, tipula eta piper berdea. Eta hori guztia nahaztuko dugu. Hurrengo pausua tomate berdea izango da. Tomate berdea arrautzatik pasatuko dugu eta gero frigituko dugu. Kuriositate bat kontatuko dizue. Nondik datozen tomate berde frigituen ideia. Ez daki gogoratzen zareten, baina tomate berde frigituak auspaldiko pelikula bat izan zen, eta hortik dator tomate berde frigituen ideia. Ogitarteko honek badauka historia luzetxoa. 1989an Ander juntzan Madrileko nazioarteko feria batera, eta bertan aurkeztu zuen ogitarteko hau. Hor lortu zuen lehenengo eta bigarren sariak, eta lehenengo saria ogitarteko hau izan zen. Horregatik deitzen diogu el número 1. Ondoren perretxiko korearra prestatzea da, eta horretarako zatitzen da eta plantxatik pasatuko dugu. Ogitarteko honen errezeta istripu modukoa izan liteke, ze errezeta ezberdinien nahazketaren ondorioa izan zen. Hurrengo pausua hauntz gazta urtzea izango litzateke. Horretarako sartuko dugu mikroan, aurretik egin dugun arrautzatik pasatutako tomate berdea eta hauntz gazta. Eta horrela dena urtuko da. Ogitarteko honez gain beste ogitarteko mota ezberdinak dauzkagu. Adibidez, solomozkoa, txipiroiak alioli askorekin, eldeaki deitzen dioguna dela solomoa piper berdeekin eta gorriak eta arrautzarekin, eta beste batzuk. Zalantza barik gure ogitarteko arrakastatzuena el número 1 delakoa da. Hasiko gara ogitartekoa muntatzen. Ogia zabalduko dugu, bertan botako dugu oleastrum olioa eta sartuko dugu bertan mikrotik ateratako produktu guztiak, eta urdaiazpiko iberikoa jarriko dugu gainean eta ogitartekoa itxiko dugu. Horrela badaikogu prest gure ogitartekoa. Venga, Joseba, hemen daukazu el número 1 ogitartekoa eta hemen itxaruten zaitu aitziar jatetzean. Agur! Aupa bikote, eta gora número 1 ogitartekoa, eharra, Bai. Jope! Gu saiatuko gea, hoi bezain eharra iten, a ber, nolako ateatzen zaigun, ez da? Alegin egingo dugu. Alegin egingo dugu. Bezarka dondi bat, eta jarraitu horrela, 100 platerak iten, eta 100 errezetak. Bueno, gurean jarraitzeko, egin deuna da hemen, olioa jarri, patata prajitzeko. Patata, esan duna, masatxua, patatana, da gara, patata, kintxi pixkat, eta irina gorputza harteko. Eman bertzaio gorputza, hola, ja ez dala peuta gelditzen hola eskuan, ulertzen, osea, irina hortako da, pixkat gorputz hori hartzeko. Eta guain ningo deuna da, behitu adibidez. Bota hemen irina hola pixkat, gainetik gan. Pizka bat baino ez? Bai, pixka bat hola, nik ingoiten edek, ja, goiara kada botako izkiat, Vale. eta zukola eskuakin hola pixkak kiribildu, eta Beti ere bolatxua eman, irinarekin, bai, ez? gero eskuan jarri eta bolatxua egin. Borobiltxua utziko dugu. Oidek. Io nabazu bitu. Ja, prest da honean,
Bueno, hortxe izkinen lagatzen. Hortxe izkinen. Horrela ondo. Perfecto. Ez inoa. Eta gero egin goitu una prejitu, eta listo dazkau. Vale. Irin pixka gehiago bota berbazu bota, Bai, joango naiz botatzen. Horiek. Bukatu ala. Bueno, eta Mikel, ire tabernan, a ber, aipatu deula. Bai. Durangon dago, ezta? Bai, Durangoko hondartzan, esaten dioguna hor tabiran. Durangoko hondartzan, a ber, nuntziok hori. Bai, bueno, a ber, Durangarroi hondartza pizka bat urrutik geratzen zaigu, Bai. eta orduan, astirik ez daukagunean, bueno, tabira usora joaten gara, ez? Pizka bat aize edo freskura hori lortzera. Vale. Horregaiti deitzen diogu, bai. Bota pixka gainetik anekio. Estela, Bai. behatzen hasiko ditu. Ondo. Eta, orduan, bai, porque badakit lehen taberna bat baino gehiago zendula. Orduan guain, Bai. bat dakazu, zen badakazu. Bai, orain batekin zaude. jarraitzen dut. Lehen hiru eki genituen, baina... Hiru, jope. Baina, bueno, gongo erronka honekin, soltatzen joan behar da, ez? Pixka bat. Dudi gabe. Eta bai, orain gora tabernakin jarraitzen dugu. Bora-borakin, bale. Hor, zu bakarri zaude horren aurrian, edo... Bi bazkide gara, Bi bazkide zaude, bai, dos. eta, bueno, txikitako lagun minarekin hor jarraitzen dugu, eta ez hor bakarri, baizik eta gongon baita ere. Eta, Osa, behari bai dago guain. Bai. Sartuta. Ondo. Bai. Eta, ze eskaintza dakazue? Hor bai berdina, o bat utzita guain bestean eskaintza gehiago, edo nola jarraitzen dezue? Neguan ematen duguna da, gosariak eta asteburuan, baina ostiralak eta larun batetan afariak, Vale. eta, bueno, hondartzako txiningito bat bezala, hor udaberri udan, eskaintza handiagotzen joaten da, ez? Bai kartan, baina baita ere egunetan, hau da. Ostegunetik eta igandera, ja, ematen ditugu. Zoze bereziago ematen dezue. Hori da. Ondo. Bai. Eta, adibidez, hemen erreportaiak ikusten nahi geha, esan dugu bi aldiz etorreik zera, erreportaia bate bai indagazu bat, ingo zuenke guretzako beste erreportaien bat? Nola ez? Bai, Gusto handiz gainera. Bikain, Eta ez hori bakarrik. martxan jarri, han. Claro. Egingo dugu gosari Gozarin potente bat. Bikain. Gaur gitartekoa dara magula. Bai, eta oierre ikusi gola egunteko gosari eitenea, venga, beste olako bat, ezta? Zera, bai. Bikain. Eta ez hori bakarrik. Zera, batek lanagaitik, hemen ekipoan daudenak, ezin baldin badu etorri, izu gongo bat bialduko diot, eta nahi duenean joan dadila, gora da. Bai. Oso ona. Orduan, claro, ez dut galdeuko, zuen taberna bertan egongo da sartuta, ezta? Noski. Aurranengo izango zan, ezta? Bai. Onda. Bai. Horre gonginan prueba error, eta dena ondo irten arte, eta etortzen dira, bezeroak hor gongoekin, gosarietarako, afarietarako, edo... Eta zuen etxian, zein da platerri zara zuen tabernan? Jo, asteburuetan ematen ditugu, ogitartekoak, Bai. baina, ez dakit nola esan, txigortuak, ez? Plantxan eginda, eta bero... Panini horiek bezala esaten. Horrelako antzerako bat, baina, bueno, ez dakit, agian paniniek ere badaukate, baina horrela, benetako ogiarekin egindako ogitartekoak, ez? Bikain. Bai. Hau behitu, guain. Ire kontu usteia eta bale? Bai, Danak batea ez dugu botako, bale? bale. Danak batea ez dizkiago botako. Botako izkia hola lau bat, eta gero hor papela jarrita bertan ateatzeko, Bertan bale? ateratzeko, bale. Bai, azkenian, a ber, eixeita, plater bat, bi plater, bestia, gauza honek. Baina egun datita batean ogitarteko behar bat, tosta behar bat jan, garardo goxo batekin, edo... Bai. Eta gainera, sarritan izaten botella behar da, batekin. improvisatutako, janari bat edo afari bat. Eta horretarako, plan berezirik, plan estratosferikorik ez duzula egin behar, beti. Lagunekin, tartetxo bat atara, ordubeteko kontua, ataratzen joango nahi ja, edo... Bai, justia, gaina patata eguzita daun, bakarrikan kanpotik ondo gorritu, eta kanpora. Bai, patata izango bazan, denboa, gehiago biharko zuen patata iteko, baino, nola egozita daun. Bai, gainera kolore polita dakateia. Horiek. Ondo. Vale. Bueno, eta badakite bai, boxeoako, denbora hartze alde, badakit itentzen dula boxeo pixkat, ezta? Bueno, hori ja, kasi da, erritmo honekin por prescripción médica, horre, zera guztiak ateratzeko zerakin. Baina bai, boxeuan motorra dut oso gustoko eta motorrak ateratzen hau pixka bat. Motorra, eze motorra dakak? Custom hoietako batzuk, Harley. Horre, bagaude lagun batzuk antzerako motorrekin, eta
egia esan horrek ataratzen gaitu egunerokotasunetik, ez? Ze, ona. Bai. Noan jokute, ze bidaia mota iteituk? Ba, bidaia bezala urtean behin egiten dugu lagunak, eta gainera, gustoko daukagu, elkartzen gara goizeko 9etan kafe bat hartzeko, Bai. eta momentu horretan erabakitzen dugu nora jun. Hau da, Bai, segun girua, bestia, hori ez da? eguraldi ona dagoen tokian, bertara juten gara. Eta aurrek urteetako helmugak edo destinoak izan dira, adibidez, Cádiz, pasadan urtean Ez tezu vuelta txikia egiten orduan, ez da? Ez. Bidai hori hartzen dugu 3 gogo handiz. Eta, bueno, egin ditugu Mediterraneotik baita ere, eta aste bateko bidaia izaten da. Ona. Eta hori, eguraldia markatzen digu nora jun. Ona, earki pasatzen zuen orduan, ez da? Bai. Egia esan, moteruak ikusten denen, da gaina, hori, kuadrillan ikusten den, kiston ninbiri amateu, Nigo, eta ibiden, da ikustezu nola pasatzen dian jendia, moto desberdinekin, bakoitza beriakin, ez da? Zola, beti ikusten duzu batzun bat, hola, belauna eta asko zuzertzea, hola, nahiko flipao, eta... Badakau gauza bat, bueno, ez dakit txarra edudan, motorrak gustoko ditugula, baina beste bat ona, eta abiadura ezaigula gustatzen, ez? Horretan, bueno, paseoko motorra dira eta motel. Goxatu, ez da? Bai. Hala, bihar da, ni kiston ninbiri jamatit, kiston ninbiri jamaino, beste gauza batekin hasiko banitzen igual etxetik boteite. Atxila, marren, Ni ertzorretan hau, itxasoa, zurpea mendira, atxila, bai, beti horri bili behar da, ez da horri bili behar da. Ai, ama. Beizako gitarteko zeitzura hartzen nahi deken, Bueno. Hemen guain, gastatxuare jarriko deu. Ona, eharritin egaitu. Nio, hemen. A ber, dana sarte zaigon. Bueno, piperra bakarri falta zeizigu, eta gero, gainetikan, saltxa. Bueno, eta animatu hemen jendia, a ber, bongo deskargatzea, ere bai, jendia bertan sartzea, ez da? Bai dendarik, bai, bueno, edozein gauza dakana, ez da? Bai, uste dugu erraminta oso nadala, gure unerokotasun horrekin, presa horrekin, errestuko duelako opari eta gonbidapen hauen kontu hori, eta konsientzia horrekin, auzoko eta kalea zaintzeko konsientzia horrekin, opariak egiteko beste modu badala, eta probatu desatela, deskargatu desatela, doainikoa dela, eta bialdu desatela feedbacka baita ere. Bale, gaina ertzeala sartzen da nahi ez dakizen bademara, osea, probatu, goxatu, eta moldatu, ez da? Eta gustatzen bazaizu, jarraitu. Bada horro... Lehenzuk esan bezala, polita da gonbidapenak egitea, baita ere jasotzea, beraz, bueno, sare horretan sartzen baldin bagera, Ezin hobe, Mikel, gauza hona indezu, esan dugun bezala hasieratik nola moldatu inbiardan gaur eguneko gauzetara, ez da? Bai. Eta, hau horietako gauza bada. Eta gogoritartekoa, beste bat, Hau dago, opari bezala jartzeko, Ai, ama. Bene, amateu txapela tan agartzea bitu hemen ondun jarriko jot, horrela jarriko jot. Tak, ez tapatzeko. Gio, tapatuko dugu. Jateko. Ai, ama! Txukuna garri bergea. Gara, garri. Eskerrik asko, Mikel, etortzeatik. Bai. Eta zuei horreoteatik. Adio lagunak. Agur!